gerta zitekeen eta bazenekien aukera bat bazela, baina zu begira beste aldera gerta zitekeen eta errezitzaigun gorputz bat bere honenean, baso oso baten berdean, ilusioaren bidea guri errezitzaigun. Piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, ezin da itzali. Piztua den sua, piztua den sua. Piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, piztua den sua, itzaliko dueni. Piztua den sua, piztua den sua. Errautsa eskuetan. Xendra ez da ohiko musika taldea, 2020aren inguruan sortu zen lagun artean. Elkarrekin musika egiteko grinatik abiatuta. Poliki baina sendo, 6 kide osatzen dute gaur egun. Ahotsa, gitarra, bibolina, teklatua, baixua eta bateria uztartuz, soinuzko, unibertso intimo eta hunkigarria sortzen dute. Haien musika ez da oihu egiteko, barrutik ateratzeko eta sentiarazteko sortua da. Pop rockaren aireak eta folk ukituak batzen dira giro lasai baina sakon batean. Entzulearekin konexio zuzena bilatuz. 2024an grabatu zuten lehen diskoa, Bihia, Sima estudioan, Ibai Osinagarekin. Eta hasieratik argi izan dute zaintza ez dela musikan bakarrik geratzen, bideoklipak landu dituzte, irudiaren bidez ere bere mezua transmititzeko. Hori ez da ausazkoa, sormen kolektibo baten islada da. Xendra ez da bakarrik entzuteko, bizitzeko da, eta bideari ekin diote. Pausoz pauso, bere soinua eta begiradan munduari zabaltzeko prest. Galtzearen galtzeaz galduz, galtzeko beldurra humorez, belaunaldi honen egunez, poesiarik ez dugunez, iluna barren maiztasunez, bizitzak su hartzen digunez, galera bakoitza berunez, azalean daramagunez, galtzearen galtzeaz galduz, galtzeko beldurra humorez, belaunaldi honen egunez, poesiarik ez dugunez, iluna barren maiztasunez, bizitzak su hartzen digunez. Galera bakoitza berunez, azalean daramagunez, galtzearen galtzeaz galduz, galtzeko beldurra humorez, belaunaldi honen egunez, poesiarik ez dugunez, iluna barren maiztasunez, bizitzak su hartzen digunez, galera bakoitza beru. Lehen urtean aurkeztu zenuten taldea, baina ez dakit zein helbururekin sortu zenuten taldea, edo zein helbururekin pentsatu zenuten taldea sortzea? Bale, taldea sortu genuen esango dugu, pentsatu nahi dugu, era naturalean, gentozen aurretik ere musika egiten, eta gure egunerokoan aurkitu genuen norberak tarte bat, ensaiatzera elkartzeko, hori zen hasiera batean helburua, egia esan disko batekin ez genuen pentsatu ere egiten, eta bestiak sortu ahala erabaki genuen, igual hau grabatu behar dugu, eta horrela. Eta nola sortu zen, ikusleak ez du jakin, baina hasi baino lehen nik erran dut. Sortu zen ez dakin horrengatik, sortu zen ez dakiz zergatik. Igual erramarko duzu ere
Ez dakit nola sortu zen. Bale, aurreratuko dugu, printzipioz, herrikoak, eskualdekoak izanik, gehienak hasieratik ezagutzen garela, eta horgen biltzan jonetani beste batzuekin musika egiten, bertsio batzu jotzen gazteagotan, eta hor dinamika horretan geundela, joan zitzaigun aukera pertsona ezberdinekin kontatzen hasteko, joan ziren banan-banan taldera gerturatzen, beste bikideek ere utzi zuten Xendraren dinamika, eta horrela bukatu dugu gaurko egitura eukitzen, ez, pixkanaka. Zerk eramaten zaituzte gaur egun talde berri bat sortzera? Ez dakit. Galdera ona, ez da? Talde berri bat, ez dakit, guk ez dugu egin gu baino gehiago den zerbaitetan pentsatuz, baizik eta egunerokotasun baten jardunetik, eta taldea osatu da bere horretan, ez? Ez genuen ere seiko egitura bat buruan, ez genituen instrumento batzuk aurrez erabakita, horrela gertatu da, eta bueno, esango dute beste batzuek, ez? Zer ematen diogun musika eszenari. Ez, baina, bueno, gehien bat, galdetzen nun, ez normalean, talde berriak sortzen dituztenak edo, ez, igual, ohituagoak gaudela, nire herrian 16 urteko edo 15 urteko gazte batzuk etzekitela zer egin eta batek errandu, nik jotzen dut, nik jotzen dut ez eta sortzen dugu zerbait. Uste dut zuen kasuan ere zerbait itxiagoa dela, bertze talde batzuetatik zatozte, imaginatzen dut atzetik ere lan bat dagoela musikaren munduan, ez dakit zerk eramaten dizu ez. Ez dakit gehiegi imaginatzea den, bere horretan izan da esati izuana, Norberak bere instrumentoarekin gainera izan dugu harreman ezberdina, batzuek izan dugu talde batzuetan esperientziaren bat, baina beste batzuek ez, eta izan da gehiago giza taldeak sortu duen proiektu bat. Ez dakit, euskaraz egitearen asunto autu bat izan den naturalki atera den zerbaite? Nire ustez, Nafarroan euskeraz musika egitea onartu behar dugu kasu guztietan izango dela autu bat ere bai, zoritxarrez ez dugulako nahiko genuken errealitate linguistiko hori, baina, ezin dugu katu ere, gure egunerokotasunean erabiltzen dugun hizkuntza bat dela, gehiengoa horrela bizi garela, euskeraz hitz eginez ahal dugun guztietan, eta hori eraman nahi genuen musikara. Gainera uste dugu, ekarpen polit bat izan daitekela herri mailan, uarteko gazteei musika euskaraz ekarriko dien disko bat egitea. Ezakit, hemengoak izanik, nabaritzen duzue, ezakit, hemen euskara, ezakit nola erabilera, euskararen erabilera nola dagoen hemen zuen herrian, uarten. Animatzen da baten bat, ez? Hori da soziolinguistika galdera bat. Nauterran ez, azkenean euskaraz egiten duen talde bat sortze horretan, ez dakit igual behar bat nabaritu zenuten, edo zakit, igual akaso euskaraz sortze talde bat errandate lesakan edo baztango herri batean, eta naturaltasunez hartzen dut. Baina zakit, gero, nire kasuanik beti gora erraten dut, baina mapa ikusite igual akaso beruntz, zakit, igual gehiago kostatzen dela ez, euskarazko talde bat sortzea. Uste dut, nabarmena dela ez dugula inbeste pentsatu ere gure jardunaz, ez? Edo guk egin dezakegun ekarpenaz, edo egin ezin dugunaz, baina, uste dut ere bai, euskerazko musika uarten dela guk nahiko genukena baino arrotzagoa, nahiz eta guk igual naturalagoa sentitu gure egunerokotasunean, gure izaeratik, gure pentsaeratik, baina, uste dut normalizazio horretara bidean, gure ekarpena izan daitekela euskeraz disko bat egitea. Naturala edo ez, hori bakoitzak bere ondorioa atera dezala. Baina, nik uste naturala izan dela erabakia. Ez zen egon momentu bat esan genula, hartu behar da erabaki bat, euskeraz, edo gazteleraz, edo beste hizkuntza batean. Besterik gabe hasi ginen musika egiten eta bertsioak bai egiten genituen hizkuntza ezberdinetan, baina gure abestiak hasi ginenan egiten ja ateratzen euskeraz hasieratik. Orduan ez zen egon momentu bat erabaki behar izan genuela aukeratu hizkuntza bat edo beste bat.
besterik gabe. Hori ere, erantzun horretan ere ikusten da igual akaso euskara ere zuen barnean errotua dagoen hizkuntza bat dela, ez? Delako talde batzuk, igual akaso beraiekin egon naizela eta kasuak kasu baten batean abeslariak ez daki euskaraz eta euskaraz kantatzen dute taldean, ez? Baina, erran bezala, lehen urtean, horregon gara, eskesi 2024, 2023, ez dakit nik errandut 2024, zuek erranduzue akaso ez ez, baina ez dakit taldearen balorazio bat eskatzen badizuet urte hauetan, 2 urte edo urte bat, depende non ikusten dugun, ez dakit ze balorazio egingo zenuketen. Balorazio oso positiboa. Osea, azkenean hori duela 5 urte igual ginen iratxotan bakarrik, eta igual roka egiten edo beste modu bateko musika egiten, eta gero pixkanaka hasi ziren sartzen beste pertsona batzuk, beste idea batzuekin edo beste instrumentu batzuekin ere bai, eta horrek ireki zigun beste bideo bat edo ezakit nola esan. Eta gero balorazioa positiboa, ze hasi ginen erasan duena pixka bat, ideia zehatzi gabe, besterik gabe, abesti batzuk egin eta abertzea ateratzen den, eta lortu dugu diskoa grabatzea, hasi gara kontzertuak ematen, batez ere kontzertuena izan da aurrera pauso handia guretzat, ematen zigun nahiko beldur denei, orduan oso positiboa, momentuz. Aldaketa horretan biak zinotenetik gehiago sartze horretan, bilatu den zerbait izan da, edo naturalki pasa den prozesu bat izan da? Biak, nik uste dut, ez. Osea, azkenean bi bakar ginen eta gitarra eta bateriarekin egin daitezken bila gauza, baina nahi genuen ere aberastasun gehiago taldean, eta horregatik hasi ziren sartzen biolina, bajoa, beste gitarra bat, ahots desberdinak, pianoa, eta horrek bai eman dio aberastasun bat taldeari. Nola duzue taldea antolatua? Nork erabakitzen du zer taldean? Esango nuke, beti bezala bakoitzak egiten dira bere aportazioa ez, etxetik, bai etortzen dela lehen ideia bat, ez? Izan dut ideia hau, bai letra bat, bai doinu bat, bai batzutan abesti hasiera bat. Eta gero, esango nuke salan, denon artean bai ematen diogula forma bat horri, ideia konkretu horri. Eta esango nuke abesti asko hasi direla modu batean eta bukatu dutela totalmente desberdin eta bai bota ditugu farrakor lehen audio hori entzuten eta esaten zer ikusirik ez du azkenean emaitzak, baina... Beraz, elkarlanean sortutako zerbait da, ez da norbaitek ekartzen duela letra bat eta bertze batek jartzen dio soinua edo denak denen artean egiten duzue? Bai abestiaren arabera, momentuaren arabera, egon dira askotarikoak formulak, esango nuke. Ez dela formula bakarra, ez dela nik ahotsa, nik doinua edo partitura bat sortu. Bakoitzak bere alea eman du, ez? Ezagutzen ez zaituztenentzat edo eta hau ikusten dagoena, ez dakit ze musika mota egiten duzuela errango zenuketen? Agian gehien deskribapen erosoena esango nuke dela pop moduko bat, baina ez da horretan mugatzen. Osea, azkenean bai ez duela rockarekin zerikusia handiri, baina baitu kutsu puntu bat, bauka ere folkarekin beste bat. Azkenean bakoitzak etxetik jaso duen kultura musikala ikusten da bere konposaketetan, eta esan duen bezala Leirek azkenean. Bakoitzak bere alea jartzen du bere instrumentuan, eta baita ingurukoei aholkuak ematen, edo ikuspuntu ezberdinak ematen, eta hor ditugu gure debateak eta ikuspuntu ezberdinekin, kostatzen da batzutan, baina horrek aberazten du asko egiten dugu musika, eta sartuko nuke poparen inguruan, baina azkenean estilo ezberdin askotako gauzak ditu. Popa erran duzu, El Gran Maldito, ematen du euskaraz popa egiten duen talde bat badaudela, ez? Baina gaizki ikusita dagoela ematen du euskaraz popa egitea. Ezagit. Sari ustut azkenean enkasillatzea edo zein estilotan, badioik kaltegarria dela edo zein talderako edo zein musika
proiekturako, badirudi ezin zarela lau pareta horietatik atera, rockak baditu bere gauzak, popak ere, eta ezin badirudi hor zaudela. Eta uste dut Euskal Herria partikularki egin den musika inoiz ez dela estilo bakar batekoa izan, edo oso arraroa dela ikusten talde bat estilo bakar batean, denek egin dute zerbait pixkat nahaztuta, eta uste dut horregatik agian popak daukala fama txar moduko bat, baina berez, guk ez dugu popa egiten, guk egiten dugu gure musika, eta gure musika sartu halko genuke, agian pop estilo batean. Baina hori da kanpotik egiten den konstrukto sozial eta musikal bat, ez guk egiten duguna. Bai ez, azkenean estilo bakar batean enkasiatzea zerbait gaur egun kasiazinezkoa da ez, bertzetaldei galdetzen nienean, eta zuek ze estilo egiten duzue? Gehienek erraten dute, ez dakit guze gaur egun, roka ez da lehenagoko zen roka, punka ez da lehenago egiten zen punka, eta guke eske ez da zugu egiten bertako punka, guke nahasten dugu ez dakinongo punka, eta talde bakotxa botatzi zitkada izen, nik ara dutela antzinera. Eta aurrekoan, pixko egin dugu letrei buruz, kantei buruz, ez dakit gai konkreturik duzu zuen letretan errango zenukete? Bueno, nik uste dut gai konkreturik ez dagoela, bai egia da zentratzen garela pixka bat bizitzen ditugun egunerokotasunetan eta ikusten ditugun arazo sozialetan, eta hortik abiatzen garela, eta nahi dugula nolabaiteko errealitate bat islatu, gure errealitate propioa islatu baita, eta hortik abiatzen gara, baina gai konkreturik gabe. Galdera honetan nahi dut bakotxak erantzun bat ematea. Berdina izan daiteke erantzuna, baina eskatuko dizuet aukeratzea zuen errepertorioko, kasu honetan zuen kanta propioetan, zentratuko naiz, kanta bat. Eta kaso zergatik kanta hori. Arriba du bat ematek. Nik uste dut eguneko momentuan arabera aukeratuko nizukela bat, ze bakoitzarekin zerbait esaten dugu, eta egingo dio trampa zure galderari, orduan arratsalde parte honetan geratuko naiz Amilenarekin, ze gure arratsaldeak dira pixkan nahasiak, abestia bera bezala, eta horrekin. Ni batekin geratu beharko banintz, oraintxe bertan izango litzateke igual belartxarrak, ze horren letra hasieran, zuk interpretatu dezakezun hori esaten du, orduan, karo, ez dauka zentzu konkretu bat, baizik eta zuk ematen diozuna, eta naturarekin baita pixkat lotuta goena abesti bat da, aseke. Nik ere esan behar nuen Amilena, delako pixka desberdina, bai, badakit errepikatu daitekela, baina, bueno, esango de beste bat, dela bakoitzari berea, dela diskoko azkena, eta bestia, bueno, gustatzen zait asko, baina batez ere, egin ditugun 3 kontzertu hauetan, niretzako izan dela igual politena, eta horregatik hori. Errepikatuko dut. Niretzat bakoitzari berea da abesti bereziena, esango nuke gure jendea barne biltzen duelako abestiak, berak, eta sentitzen dugulako, esango nuke familia, lagunak, herria bera gurekin dagoela momentu horretan, eta ez dago zer esanik, letra ere oso hurbil eta nirea sentitzen dudalako. Nik aldatzeagatik esango dut hor abestia dela, kontzertuetan ere asko disfrutatzen dut hau jotzen, eta batez ere hitz egiten duela gure herrian daukagun pertsona maite bati buruz, eta gustatzen zaidalako. Nik errepikatuko dut. Nietzat, ni gustokoena da Amilena, ze izan zen proiektuan azkena sartu nintzenez lehen entzun nuen abestia, eta lehen konposatu nuen nire linea. Eta da, segurazki, proiektuan egoteko gehien maiten duen hauena, eta ordan diot maitasun ezberdin bat besti konparatuz, hori, fletxazo horrengatik, besteak maite ditut, osatzen ditut oso guztua, baina Milena ezagit, niretzat puntu hori dauna. Zuen kasuan, akaso galdera honek, ez dakit zaila edo erreixa izango den erantzuna,
Normalean taldeekidei eskatzen diet kontzertu bat aukeratzea. 3 kontzertu eman dituzela erran duzu, baina 3etako bat aukeratzea eskatzen badizuet. Bai. Justiz ados gaude. Eta da, egin genuen lehenengoa izan zela Uharten, egin genuen Uharteko kulturetxean, gure jendearekin, lagunekin, familiarekin, izan zen oso polita egun osoa, aurretik kontzertua eta ondoren egon zena, eta nik uste dut kontzertu oso berezia izan dela. Ez dakit, CD bat duzuela badekit, baina ez dakit fisikoki atera duzuen? Bai, atera dugu fizikoki, eta ez dugu ekarri, baina bai, atera kopiak iritsizteizkigun duela hilabete bat edorrela, eta kontzertuetan gabiltza saltzen, eta asmoa daukagu ere herrian jartzeko saltzen, posturen batean, eta baixe. Argi zenuten hasieratik zerbait fisiko atera nahi zenutena? Bai, nik uste baietz. Osea, gure biztako ilusioa igual batzuen abaitza zen izatea disko bat. Osea, ja pixka zaharkitu dago, ja da vintage, baina bueno, bai, ilusio egiten zigun fizikoki izatea. Naizta gero igual egunerokotasunan ez ez unein beste erabiltzen, baina bueno, bai. Bai, ez hori, denek erraten dute ez, behar dutela ikusi beraien lana fizikoki, baina gaur egun erosten dutenak, haunitzetan musikariak dire. Musikariak, konturatu nahi zena da, musikariak musika erosten dutela gaur egun, eta bertzeak ez dukula kasi erosten. Nik nire kasuanik ez dut inon non jarri CD bat gaur egun. Kotxean ez zen du sartu CD-a eta ordenadorean ez zen du sartu CD-a. Eta nik ordaintzut Spotify, egit ez dela inori ailegatzen kasi ezer, baina nik behintzat erratu dut, nik nire aletxoa nonbait jartzen dut, ez dakit zerbaiterako balio duen edo ez. Baina ez, konturatzen naiz, fisiko horreden beharrean zabiltzatela denak, eta behar duzuela ukitu zuen lana akaso. Bai, zuk esan duzu galderarekin. Nik uste diskoa dela batetik hori Jonek esan duena, ez gara errepikatuko, baina diskoa eukitzearen beraren ilusioa, ez dugu katuko ere bai, da proiektua sostengatzeko beste modu bat, babesa eman nahi dizun horrek, babesa emateko modu bat aurkitzen du bertan, eta uste dut, ados gaudela ere bai, guri gustatuko litzaigukela musikaren mundua, musikaren eszena, bestera batekoa izatea, bestera batean egituratuta egotea, eta horretan zer esanik eukiko bagenu, edo aukerarik bagenu gauzak bestera batera egiteko, saiatuko garela. Zoritxarrez badago beste batzuen eskutan ere, eta ematen du hortik guk baino etekin gehiago ateratzen dutela, seguro, eta horrela, baina bitartean guk heltzen diogu, ilusio egiten digunari, eta proiektu aurrera ateratzea laguntzen digun horri. Kontzertuaten aurrean egon zaretenetan, eta ez dakit errepertoria aukeratzeko orduan nola egin duzuen, imaginatzut zuen kanta guztiak jo dituzuela, baina ikuslari ere zerbait gehiago eskaini behar izan duzuela, ez? Ez genuen ere presio handiegirik, egia da, behin zuzenekoan jotzen hasita eta nonbaitetik deitu bazaituzte, minimo batzuk bete nahi dituzula, zuk zeuk ere beti esaten dugu kontzertuak motz geratzen zaizkigula, eta hor gabiltza gehiago sortzen, eta gehien bat unea disfrutatzeko, ez? Azken finean nik uste dut lehenengo 3 kontzertuak izan direla hori gure burua taula gainean aurkitzea, eta izan da helburua disfrutatu dezakegun, urduritasun ikusten diguten, eta hortarako bertsio batzuk ere egin ditugu, gurekin iritsi dira ona, ikusiko dugu mantentzen diren, beste batzuk sartzen diren, seguruena abesti gehiago egin ahala, proiektua horretan oinarritzen delako, bertsioak eroriko dira bidetik, baina disfrutatze ditugun bitartean zergatik ez. 3 kontzertu, ez dakit lehenengotik 3garrenera zerbait aldatu duzuen ere? Nola, barkatu? Lehenengotik 3garren kontzertuera, ez dakit nabaritu duzuen ere zuetan nolabaiteko aldaketa bat, ez dakit igual akaso estena gainean seguruagoak jo duzuela 3garren kontzertuan edo, eta ez dakit ere aldaketarik egin duzuen lehenengo kontzertutik 3garrenera, ez dakit aldaketarik egin duzuen nabaritu duzelako zerbaitek ez zuela funtzionatzen. Igual galdera pertsonala denez, norberak, baina nire ikuspegitik
oso hiru kolagina oso txikia da, baina hirurak izan dira nahiko ezberdinak bere horretan, tokiari, ikuslegoari dagokionez. Orduan, ez dakit, nire kasuan, lehenengo kontzertuaren planteamenduarekin, entzaiatu genuen albeste, oso prestera eman genuen, lasai sentitu nintzen, disfrutatu nuen, jendearen hurbiltasunak hasieran ematen zuen arazo bat izango zela, eta azkenerako kasi izan zen babes bat, eta kontrara, lehenengo aldia Nafarroatik atera eta Araban Zubiako gaztetxean murgian jo dugun atzoko igandeaz, pixkat urduriago eta nire burua topatuz. Nik uste dut hori izango dela gora beratxua bere horretan, ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen edo. Entsaioetan sartu behar nintzen, baina ez dakit, igual ikusten dut beharrezkoa, ez dakit, aurkeztea taldea, eta hasieran erran ez dudalako izena igual ere. Xendra gera. Eta, Iratxo da gitarra elektrikoa eta hotxa, Leire Dijes ere gitarra akustikoa eta hotxa, dira bi ahots nagusiak. Gero gaude teklatua Laida, Iker basuan, Leire biolinean eta ni baterian. Eta koroak egiten dute. Eta orain entsaioetan, ekiten entsaiotik zatoztela, etorri zaretela edo horrela, ze, lehenago geratuak ginen entsaio lekuan, ez gaude entsaio lekuan, bertan ezin zelako zegien elkarrezketa, ez dakit konstanteak zareten entsaioekin? Saiatzen gera izaten, bai. Egiten dugu normalean astean behin guztiak batera, saiatzen gera egiten guztiak behin, eta gero beste egun batean igual biltzen gera aldegunok, eta igual kanturen bat aurreratzeko edo sortzeko aprobetxatzen dugu hori, eta gero guztio gaudenean baita ere sortzeko, baina ere kontzertua prestatzeko. Taldearen bere izitasun bat erratea eskatzen badizuet, nik badaukat ja, baina ez dakit zuek, ez dakit zerke egiten du berezi taldeak, bertze talde batzuei, nik argi dut, baina... Jo, argi baduzu, gustatuko litzaiguke entzutea, baina, ikusten dut, igual akaso badagoela, zure kasuan pibuelina erranduzu jotzen duzula ez da ohikoa igual akaso estena gainean gaur egun eta gure inguruan ikustea talde bat saiatzen ari dela bertze instrumentu batzuk izaten. Igual ohituak gaudelakoz ikustera bateria, gitarra, bajo eta bat kantatzen, eta fin. Ez eta zerbait gehitze horrek uste dut berez egiten dula talde bat. Pentsatzen badugu talde formato klasikoan diozun bezala, bai, agerikoa da. Hala ere gure aurretik askok nik uste dut egin dutela saiakera hori eta lortu ere, holako instrumento klasikoagoak taldean sartzen da, egonkortzen da. Eta hortik igual Ikerren aurreko erantzunarekin lotuz, egiturak aldatzeak ekartzen du askotan musika bera ere moldatzea, eta hortik ezin dugula estilo bakarrean sartu, ez dugula nahi. Saiatu nahi dugu igual hortik ateratzen, eta ez dakit, ez nago oso ados lehen popari buruz egin den baieztapenarekin, posible da jende batek horrela hartzea, baina gero badaude pertzepzio oso ezberdinak, ez? Eta egia esan, gaina urrengo proiektuari begira ere bai, aprobetxatuko du zure galdera pixkan di nahi duana erantzuteko, baina urrengo proiektuari begira eta esaten duen bezala Leirek gure helburua denean egunerokotasun bat adieraztea, gure errealidadeak musikaren bidez kanporatzea, pixka sentitzen duguna ateratzea, eta hori egiten dugu euskeraz, agerikoa da. Popak, rockak, folkak ematen ari digu erramienta hori. Emateari uzten dionean, o beste erramienta batzuk behar ditugunean hartuko ditugu beldurri gabe. Etiketak hortarako daudelako, birmoldatzeko eta birpentsatzeko. Eta nik nire galderari bueltatuko naiz. Eta hasi zarenean ez erantzuten, zuek ez duzu deus asmatu, eta argi dut ez duzu deus berria asmatu ez, baina ez duzu zer asmatu, baina bereiz egiten dizu. Bai, eta bibolinak oraintxe ematen digu hori. Sentitzen dugun hori adierazteko tresna bat, pianoak ere bai, nik uste Jonek lehen aipatu duenean behar genuela zer berria, horretaz ari zela.
Bueno, eta bi ahotsere izatea ere horrek ere egiten dizu bereiz. Osa, nahi erran, ez bakarrik bibolinak baizik eta ez talde osoan uste dut bereizitasunak daudela, igual akaso ohituak gauden bertze talde batzuetan oinarritzen baldin bagara. Bai. Normalean galdetzen diet taldeekidei erronkei buruz, imaginatzen duzuek erronka honitz denbora honetan ez duzula izan, beraz, asmo berrietara pasako naiz. Ez dakit ze asmo berri dituzuen udara begira eta hurrengo urteetara begira. Bueno, orain ditugun kontzertuetaz gozatu, ez? Eta gero ikusiko dugu. Ni maila pertsonalean taldea ere plano humanoan indartzea, osea norbera eta elkar oraindik eta gehiago ezagutzea, disfrutatzea momentu hauetaz, eta hori da erronka handi bat, nik uste, bizi garen modua zein den ikusita, eta ateratzen diren helburu gehiago, baina lasaitasunetik. Talde bezala, ez dakit garrantzitsua ikusten duzuen taldeen arteko lankidetzak. Hau da, ez zuen artean baizik eta bertze talde batzuekin egiteko lankidetzak edo. Nik uste dut hori beti laguntzen duela eta gu ere orain hemen gaude eta talde bat sortu dugu beste askok ere lehenago egin dutelako eta bide hori irekitzerakoan erreztasun horiek ere ematen dituztelako gure kasuan. Egia esan nahiko berotasuna sentitu dugu alde horretatik eta esaten duguna disko bat egiterako orduan ez dakizu agian non inprimatu aldituzun diskak, igual grabatzerako orduan ea norbaitek izan duen beste esperientzia bat beste norbaitekin eta kasu horretan asko lagundu digute. Eta Iruñerrian mailan ere Iratxo eta biok esaten genuen beste elkarrizketa batean taldeen sare nahiko potentea dagoela uste dugu eta horrek ere guri hemen egotera lagundu egiten digu. Errango zenukete badagola laguntzarik, enago laguntza ekonomikoaz hizketan ari, baizik eta kontzertuak ematerako orduan, ez dakit, botatzen duzuen falta, ez dakit, kontzertuak emateko lekuak nahi dut erran. Ez ditut errango izenak, ze egon badaude hemen gure zonaldean lekuak kontzertuak emateko, baina ordaindu behar direnak dira. Ez dakit horren faltasun batzen duzuen taldeak jotzeko leku bat. Edo horrelako sare baten falta. Nik uste dut, kostatzen duena gehien bat da, kontzertu bai jotzeko ez dela garriko gogoak eta entzun nahi duen norbait egotea. Zoritxarrez, bagoaz toki berdinera momentu oro eta dela kontzertu bat egitea suposatzen du gastu bat, ekonomikoa kasu honetan, toki baten beharra, infrastrukturen beharra, eta agian nabaritzen duguna, justo eta horregatik oso pozik gaude, eman dizkiguten kanpoko bi aukerengatik eta hartzen izan dugun aukeragatik, ze baliabide horiek jarri dituzte arazori gabe eta eskuminez ordan. Horrek posten gaitu, baina uste dut oraindikan salto bat egin behar dela, kultura globalarekin nire nahi zitzeten, baina musikarekin, zuzeneko musikarekin kasu honetan, postu handi bat egiteko eta oztopo ekonomiko horiek ahalik eta gutxienak izateko eta kontzertuak nahi dituen moduan eta aldituen tokietan eta emateko aukera izatea. Hor, ni uste dut bai laguntza txiki bat falta dela, era askotan, ez soilik ekonomikoan, baina nik uste dut hor dela agian oztopo handiena. Niko dut nire azken galdera bat, nire azken galdera bota lehen, ez dakit zerbait geratu zaizuen zueri taldeari buru zerbait gehiago erran nahi duzuen, ikuslari mezuren bat bidali nahi duzuen? Nik esango nuke badugula asko eskertzeko talde hasi berri moduan. Izan ditugu erosotasunak eta baliabideak ugari. Azteko, Leirek esan du lehen adibidez, Iruñerriko taldeak bai sentitu ditugula batzuk hurbil, esango nuke zinezek bota digun eskua dela oso garrantzitsua, hurbiltasuna, informazioa eta lagunak direla. Ibai Osinaga eskertzea ere, ze irekizizkigun etxeko bateak eta egin du bidea izatea errezagoa eta benetan polita.
Eta Ikerren galderari lotuta ere, esanen nuke lehen 3 kontzertu hauetan ikusi ditugu 3 eszenatoki, tal cual, literal, oso desberdin, eta haien artean 2 proiektu mahai gainera ekartzeko oso garrantzitsuak ez. Akelarre kultur gunea Txantrean, horlako proiektu batek egiten duelako musika estena bultzatu, Iruin herrian, eta bestetik Hildalaboa proiektua ere, asteburu hau izan da, bertan eman duguna, eta sentitu gara etxean, eta jende oso politarekin inguratua, eta holako proiektuek benetan behar dutela eskerrak eman proiektu horiei. Eta hola esango nuke ez? Eta ni ez naiz lasai geratuko maila pertsonalean gehitu gabe, ez dakidala jendeak zer bilatzen duen musika proiektuetan, baina niri behintzat ematen didala barrena askatzeko eta ateratzeko aukera, eta egiten dudala motivazio pertsonal horretatik, eta gero placer bat dela jendea ikustea zuentzutera datorrela, letrei kasu egiteaz gain, funtzionatzen diela ez norberari, eta niretzako hori da errealizatzen hauena, uste dut horretan gaudela talde moduan, eta hori dela politena. Eta batzen naiz hori, horretarako aukera ematen digun jendeari eskerrak ematen. Ze beharrezkoa den horrelako proiektu bat aurrera ateratzeko jendearen babesa ez. Azkenean, zerotik hasten den zerbait da, Eta jende bat ulertzen duena musika estena kultura ekarpen bat moduan, ondorio sozial batzuk dituena, balore batzuk transmititzen dituena, eta azken batean bizi eredu bati ekarpen egiten diona, ondorio praktikoak dituen ekarpen kultural bat bezala, eta gu uste dut hor lerratzen garela. Bai ez dut dutako nire azken galdera, zehonekin lotuta, uste dut superinteresgarria dela zuk erraten ari zarena, ze gaur egun ikusten ari naiz edo nabaritzen ari naiz, eta nik uste dut ez nik bakarrik, uste dut musika panoraman dagoen jende dexente kontratzen ari dela, gaur egun musikaren ibilbidea edo musikarien batzuak joan direla zerbait saltzera. Eta ez bakarrik musika egiteagatik joatea, baizik eta ez dakit, sartu gara sold outen mundu horretan, eta uste dut gero eta keiko sartzen ari garela, eta uste dut nik orain arte behintzat berezi egiten zigun zerbait zela, astebururo jarraitzen dutela kontzertuak egoten, baina izen batzuk hartu dute bertze batzuek baino fama gehiago, eta ematen du gure panoraman ez daudela gehiago, baizik eta bakarrik beraiek. Eta uste dut beharrezkoa dela ere, jendeari ikustaraztea badaudela hor kontzertuak, astebururo daudela hor, eta zuek bezalako proiektuak ere hor daudela, kontzertuak ematen jarraitzen duzuela, eta ez dakit, eta badagola jendea zuen babesa ematen dizuena, eta lekua ematen duela horrelako taldei ere kontzertuak emateko leku bat, eta estenatoki bat ez dela bakarrik betiko taldeak. Badaudela ere talde berriak eta beraiek ere badutela beraien lekua kontzertuak emateko. Ez dakit zuek horrela ikusten duzuen? Nik ez dute ikuslea aspertu nahi ere ez, baina ematen duelako elkarrizketa luze baterako, atera duzun gaiak. Ni ulertzen dut, zilegia iruditzen zait musikari profesional izateko autua, hori bai, ikusi behar da nola dagoen mundu hori antolatua ez, eta behin bide hori hartuta nolako baldintzak, kontraesan, zailtasun, aukera izango dituzun. Esate dizuan, gu ari gara beste gauza batetaz hizketan, beste dinamika batetaz, guri musikak ematen diguna, eta hori da oraintxe bertan helburua, ez gara sartuko beste batzuen bidea orain aztertzen, baina egia da esaten duzuna. Ze gero gurutzatzen da beste gauza batzuekin, kasetaritza eredu batzuekin, ekonomia eredu batzuekin, eta ematen zaio ikusgarritasuna gauza batzuei, beste batzuei ez, genero rolekin ere bai, botere harremanekin, baina hori da beste gai bat, eta hori, gu jarraituko dugu gure bidea egiten, ez dakigu nora iritsiko garen. Orain bai, nire azken galdera, eta ez da galdera bat, baizik eta ez dakit mezu bat. Zuek bezala,
talde berri bat sortu nahi duten pertsonai zuzendua. Gehien bat, beti erraten dut, gehien bat gaztetxoei ez, igual akaso zuen kasuan erresago izan duzuela, nik nire buruan, ezagutzen duzuelako jendea, igual adin bat, ez dut nahi erran ezarrak zaretela, baina igual ez duzue lotxik joateko bertze batzuen gana galdetzera, ez? Akaso, joan zineten zinez taldearen gana galdetzera edo informatzera edo ez, igual akaso 16 urteko edo 15 urteko batzuk ez duten aurrera paus hori emateko aukera. Ez, ezakit nondik hasi. Niri bakarri buruatzen zait esatea, Pirritx Porrotx eta Marimototx eta proiektu guzti hori agurtu dugun garaian, esango diet musikan aritu nahi dutenei, pentsatzea, sentitzea eta egitea. Eta behin egiten hasita, konturatuko direla nori aldioten galdetu, nori ez, zeini jarraitu, zeini ez, eta sinistea haien buruan. Poesiarik ez dugunez, ilunabarren maiztasunez, bizitzak su hartzen digunez, galera bakoitza berunez, azalean dara magunez, galtzearen galtzeaz galdu, galtzeko beldurra humorez, elaunaldi honen egunez, poesiarik ez dugunez,
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.